Bizkaiko ipar kostaldea, Sopelatik Bermeora, Euskal Herriko gorenena eta koskatsuena da. Baita jende gutxien bizi den lekua ere. Arrantza portu batzuk baino ez dute aurkitu babesa bere itsasadarrean, uinetatik urrun. Itsasertzak hemen hartzen dituen formak anitzak dira benetan. Lurmuturrak, uhartetxoak, lurretik ia etenda dauden penintsulak, hondartzak eta arrokazko senaiak. Harrituta utziko gaituen aniztasuna zalantzarik gabe. Paisaia honek beti liluratu ditu bertara hurbildu direnak. Txokorik ezkutuenaren bila ibili ohi dira zaldi gainean, parapentean, ontzian naiz hegazkinean. Lur berde eta malkartsu hauetara urrutitik hurbiltzean, bunker bat ozta-ozta ikusten dugu. Zuzenean Bigarren Mundu Gerratik ateratakoa dirudi eta iaia hala da gainera. Aliatuek Alemaniako nazismoarekin eta Italiako fasismoarekin bukatu zutenean, Frankok berarekin gauza bera egingo zutela pentsatu zuen. Horrela, armada aliatua hemendik indarrez sartzen saiatuko zelakoan, hondartza hauek gotortzeko agindua eman zuen. Bere Normandia hauxe izan zitekeela pentsatu zuen Frankok. Baina ez da aliatuen lehorreratzea bunker anakroniko honetatik ikusten dena gaur egun. Parapente eta ala delta egiten duten milaka zale aireratzen baizik. Inoiz ez baduzue halako tramankulu batean egan egin, begira. Oraintxe daukazue hemendik goitik ze ikusten den jakiteko aukera paregabea. Sopelako hondartzak bainulariz gainezka daude udaran. Hauek dira inondik ere Euskal Herriko hondartzarik jendetsuenak. Udan egun osoan zehar somatzen da halako bizitasuna hemen, goiziko lehen orduetatik gauera arte. Itsasertzari ekialderantz, gure helmugarantz jarraituta, barrikako labar ia birjinak ageri zaizkigu. Eta batean, muino honen atzean gordeta, plentzia azaltzen zaigu.
Plentzia pilotu eta kapitain beteranoen lurra da. Lehen portu isolatua izan zen, Oka Butroe ibaiaren azken bihurgunean ezkutatua. Zubi berriek itxi egiten dituzte padura eta itsasadarra. Oinezkoentzako zubi ikusgarri hau esaterako, 1983ko uholdeetan hondatutako zaharraren ordez jarri zuten. Itsasadarrean oraindik ere itsaskitan ibiltzen dira marea behera denean, eta baita angulabila ere gauean. Plentzia zaharra muino baten gainean dago. Madalenako eliza tenplua izateaz gain lehen gotorlekua ere izan zen. Bera da muineko burua, eta kale estu guztiak herriko gune honetara bideratzen dira. Ontziola. Amerikarantz joateko Atlantikoa zeharkatzen zuten galeoi handi ugari egin ziren hemen. Baita Ternuaraino joaten ziren baleontzi asko ere. Gaur egun oraindik ere hala deitzen da ingurune atsegin hau, Ontziola. Iragan denborak ez ahazteko edo. Itsasadarrari jarraituz, Gorlizeko badiara etorri gara. Uda partean, hondartza hauek eguzki gose diren jendez josita daude. Eguzkiaz gozatzearren eraiki ziren baita ere hemen, badiari begira, Gorlizeko bi osasun egoitzak. Honako hau eredutzat hartu zuten gainera estatu osoan itsasoari zabalduta dituen galeria ederrak direlata. Enrique Areilza sendagile ospetsua izan zen, tuberkulosoentzat egoitza berritzaile hau hemen jartzea erabaki zuena. Gorlizen haize leuna, garbia eta osasuntsua nagusi dela ziurtatzeaz gain, urtean zehar Bizkaia osoan eguzki ordu gehien dituen lekua dela ikusi zuen.